Peinen elkarteak aukeratu zuen Arrankudiagan gaur bere urtero egiten duten topaketa egiteko, eta bueno, gu herriko peina bezala, pixka bat jendeari atendi duten eta zerbitzuen boten gabiz, baina bueno, guretzako be pozgarria da gu bezala peinen mundua ezagutzea. Batzuk internazionalak dira, etorri dira Italiako batzuk, bonbin bategaz ikusi doaz batzuk, ez dakit inglesak izango diren horre, baina bueno, Arrankudiagara beti etortzea horako jendia pozgarria da, eta bizitza dago herrien, egun hortan, eta umentzako begauza asko egon dira, ikusi duzue. Eta pozik, oin bazkari dekogu, gero mu statute torneoak eta gero erromeri bat egongo hemen. Bueno, gu sortu ginen duela, datorren urtean egiten dugu 10 urte. Eta gu sortu ginen ikusten gendulako, duela 10 urte, oin atletik ondo dabil, baina duela 10 urte ez horren ondo. Eta ja ikusten gendu zen umeak eta galtzen gure taldekiko atxekimendua, gure kasuan atletikeko tokatzen da, hemengoa garelako. Eta pentsatzen gendu egin barrak gendula zozer. Eta Arrankudiagan jaiotako jokalari bat egon zan, ja zendu zana, Javier Eskalza, herriko semea, eta iruditzen zitzaigun aukera polita berreskuratzeko pixka bere historia be ume jakiteko herrien egondala atletikeko jokalari bat eta urtetan egondana jolasten, eta bestalde batetik, pixka bat umeen atxekimendu hori edo berriz berreskuratzeko. Gero atletik irabazten joan da gauzak eta ja hori gauzak errezak emoten direz, baina bere gaean ez ziren hain errezak. Hori alde batetik, eta gero gure planteamendua da oso autogestionatua, pentsatzen dugulako, gaudela beste gauza importanteagoak dirua gastatzeko, eta guk autogestioaren bidez mugitzen gara. Euskara hutzean, gure komunikazio guztiak eta gure beste elkartekiko harremanak euskara hutzean dira, eta berdintasunaren alde beti, gure lehenengo irtera izan ere, atletiken emakume taldeak Sabamezen jolastutako partidu batera izan zen. Hori dira gure fundamentuak, eta gure lema da, herritik sortu ginelako, herrian ospatuko dugu. Orduan, gaurko egune be, guretzako, borobile da. Predico Furia!